Errespetua. Ondo duzu? Hemen, zero da. Zera ba? Jokidek, gure giltzuetatean diga konstanta. Grabia? Claro, hain ustedes. Bueno, baina ere kontzertatia bezan. Eso. Erditasun. Jo, jarri ikasle idazlan bat, baina ez dakiz zer egin dut. Zete bat jarri. Berdintasuna na? Bueno, tema hona da, ez? Oigan, ez da orokorra izan? Zami bai, Bai, egongo. Zule, zarraria, Bai. Mutiko da, ez zain moan. Normalen ez dakik uste. Baina ondo da, Hogeta da dira da. Oida. Talde lana. Hori badia. Honi baita. Hone baita. Gau baita. Euskara talian, niola, ez da, bakarra dugu. Apakiko. Laguntza. Doni, zer izan zen emikatik polinomia? Lehenan oso polinomia, oza, esan batzareko polinomia faktorizatu. Bateko zen dugu, oso lehenengo zala zerkalkun naturati eta ero formula grazia, ero garrantzia proportzioa. Tolerantzia. Nire uste, aberatzen dut aldatik, eta hori mamagatik. Empatia.